Astelenen aurreratu genizuen bezala, hasi dielanak Urdaneta, Aita Urdaneta etxaldean, hemen zeuden 5 zedro handi horiek kentzeko. Ostiralerako jada denak kenduta egotea espero dugu. Gizuen bezala erabakia zaila izan da, baino segurtasuna jarri dugu guztiaren gainetik. Oraindik ikusi dezakegun bezala, zedro hauen masa esango genukena goran gelditu da. Horrek esan nahi du baita ere, haizete bat da honen ez daukela babesik, ez dauke estabilidade hori, ez? Eta horrek egiten dona da, dauzken adarrak galtzeko arrisku gehiago izatea, ez? Klaro, eroitzen da adarraren tamaina hauena bezalakoa danen, sortu ditzaken ondorio bai pertsonal eta bai baitere materialak, grabeak izan daitezke. Eta hori izan da, batez ere, erabaki hau hartzearen arrazoietako bat, ez? Baita ere aipatu nahiko nuke erabaki zaila izan dela, azkenen Ordiziako udalarentzat oso garrantzitsua delako berdegunen mantenua eta erdian zehar berdeguneak izatea, ez? Duela gutxi, hilabete eskas onartu genuen klima aldaketari aurre egiteko plana eta energia iraunkorraren alde egiteko plana, eta bertan ere halaxe jasota zegoen, ez? Bertako herriko berdeguneak indartuko genituela, berriak sortuko genituela, eta noski horrek suposatzen du baita ere zuhaitze landaketak eta zuhaitzen zaintza egitea, ez? Eta hemen ere, kontutan hartu behar da, ez zeudela bakarrik 5 zedro handi horiek, ez? Azpian tiloak daude, hemen ikusi ditzakegun tilo hauek. Baita ere, azkenen beraien garapena pixka bat baldintzatuta ikusi dutenak. Beste zuhaitza handi horiek ematen dieten babesagatik. Eta orain espero dugu 28 daude guztira, eta orain espero dugu datozen urteetan beraiek ere beraien garapena izatea, ea lorea ere errekuperatzen dugun, eta horrek baita ere eragin du erabaki hau hartzea, ez?